Baleatzetik, ba, nolabait horren ba, enkantea genuelako, emiretxe bizitzarena, baina azkenean bertan behera gelditu dela esan digu. Bagala ere, gure abokatua Jolandak eta prokuradoreak sartu dira, ba, nolabait ziurtatu dezaten, ba, gure negoziazio ba, benetan erekitzen dela, konpromiso hartzea eta ba, ba nolabait ba adibidez orain aplikatzen dien interesak 120koak ba bertan bera ustea, ez? Bai. Eta bueno, hemen gertatu dena nolabait da ba beste bat gehiagotan ba mankuetzen jokoa, azpi jokoa, Beraiek saiatzen dira, ba, etxeak kaleratzen, pertsonak kalean uzten, baina azpitikan, orain modu isilean, eta kasu honetan, lortu duguna da, medioen bitartez ere, ba, iristea bankuetzen ba, arduradunei, kezka hori, ba, gero bere irudian ba, kaltetuko diena, eta orduan atzo, entzuten nolait atzera, pausua, ba, enkante hau ba, atzeratzeko. Eta hori da salatu nahi duguna. Nola bait, nola bankuetxeek eta entitate finanziereek, bai CaixaBank eta Kutxabank eta beste guztiak, ba, gai dira, nazkeko kuburi egin. Hori zilean, ba, pertsonak kalean.